Webgunea optimizatzeko irudien neurria murriztea komeni da, irudiak azkar jaits daitezen. Horretarako, doako resizeyourimage.com web aplikazioa erabili daiteke. Examinar botoia sakatuz, irudia hautatu. Irudia igo eta bere jatorrizko tamainuan ikusiko dugu white eta height botoietan adierazitako neurriekin. Irudia proportzionalki murrizteko zoom botoia klikatu ahal dezakegu. Edo white eta height sakatuz, eskuz irudia txikitu ahal dezakegu. Era berean, gezien bidez, irudia ebaki ahal izango dugu, luzera eta zabalera white eta height botoietan adieraziz. Irudia nahi dugun neurrian daukagunean, gure ordenagailura jais dezakegu botoi laranja sakatuaz. Gero, Save this image eta ondoren gure webguneko media karpetara igo.